Aurreko bideoan ikusi dugu nola egin arrastatzeko galdera bat. Bazen testuak arrastatzea irudi batean, eta orain egingo dugu irudiak irudi batean arrastatzea. Bale? Venga, hasteko pensatu behar dugu nola montatuko dugu, noski. Erabiliko dut mapa berebera, Euskal Herriko mapa, eta orain jarriko ditut argazkiak, bale? Dagokion lurralde bakoitzean, argazki bat. Bakarrik egingo dut laurekin, ez komplikatzeko edo rusatzeko askorik, eta noski aurretik nik bilatu ditut irudi horiek, bale? Bilatu ditut Iruñeko irudia, Gasteizekoa, Bilbokoa eta bar, bale? Gorde ditut, eta ez hori bakarrik baizik, eta txikitu egin ditut, bale? Noski, arrastatzeko edo beste irudi batean, ezin dira oso handiak izan. Orduan nik, egin dudan frogan, gero ikusiko duzuen nola galditzen den, eman diet 200 pixeleko tamaina, horizontalean, bale? Jaitsi ditut, eta gero Photoshopekin edo beste horrelako programa batekin, aldatu diet tamaina guztiei, eta guztiei jarri diet berbera. Horizontalean, bale? 200 pixel. Tamaina nahiko ondo dago, gero ikusiko dugu nola geratzen den, bale? Zuek hortik aurrera aukeratu edo gutxiago edo gehiago, bale? Benga, bagaude beti bezala lauza bederatzean eta galdetegi honetan, sakatuko dugu gainean, eta egingo dugu editatu galdetegia. Bale, benga, baditu galdera batzuk eginda, eta gehituko dut galdera bat. Esango diot galdera berria. Eta aurrekoan bezala, izango da, hartu eta eraman irudira. Lehen egin dugu testuekin, orain egingo dugu irudiekin. Pausoak berdinak dira. Venga, gehitu. Jarriko dugu hemen arrasta, adibidez. Edo arrastatu bi. Eta hemen jarriko dugu, arrastatu irudiak. Mapan. Vale? Venga, jaiziko gara, eta aukeratuko dugu, ondoko irudia. Vale? Orduan, aukeratu fitxetegi bat, selekzionar artxibo, hemen baneukan mapa hori ja jaitzita, Euskal Herriko mapa, hori jaitziko dut, igo, fitxategi hau. Venga, badaukat mapa, eta orain bai, jarriko ditut elementu eramangarriak. Gogoratu elementu eramangarriak eta askatze eremuak, bale? Venga, elementu eramangarriak, kasu honetan bai izango dira irudi eramangarria, bale? Eta hemen, jarriko dut, aukeratu fitxategi bat, joango naiz igotzen irudi horiek. Baditut hemen karpeta honetan, hiriak Bilbo, bale? Venga, abrir. Eta igo. Bale, badaukalde lehengoa, eta joango naiz egiten besteak. Berriro, bigarrenean irudi eramangarria, aukeratu, eta kasu honetan, Donostia, bale? Venga, igo fitxategi hau, eta hurrengoa egingo dut. Aukeratu, eta Gasteiz. Igo fitxategi hau, eta laugarrenean, ez du gehiagorik egingo, berdin, aukeratu fitxategi bat, aukeratu, eta Iruña. Venga, bale, igo fitxategi hau. Bale, baditut lauak igota, hemen, egingo dugu nahastu elementu eramangarriak, agertzeko hemen beti orden desberdinetan irudiak, orduan nahastu elementu eramangarriak, eta jaitsiko naiz, eta aurrekoan bezala, askatze eremuak ezarri baino lehen, gordeko dut. Gorde aldaketak eta jarraitu editatzen. Gorde dira aldaketak, eta orain jaizten banaiz berantza, bai, joango naiz askatze eremuetara. Eta hori, koordenadak, gero hartuko ditu automatikoki, hemen jarri behar duguna da elementuak. Lehenengoa izango da Bilbo, bigarrena izango da Donostia, Gasteiz eta Iruña, laugarrena. Baditut, laua jarrita, eta orain, gorantza baldimanoa, berriro irudira, agertu zaizkitor irudiak.
behitu konprobatu tamaina, bale? Behitu tamaina, 200ekin nola gaitu diren, gero zuek, hori, kasu bakotxean, ikusteko zein tamainarekin moldatu behar duzuen agian, hori, argazkiak edo, ondo sartzeko zuek nahi duzuen eremuetan, bale? Benga, badaude ja laurak kokatuta, jaitsiko naiz beherantza, hartu ditu ja hemen koordenadak, eta esango diot gorde aldaketak. Benga, badago hemen ariketa, arrastatu bi, eta aurre ikuspena egiten badut, aurre bizta edo, hor ditut laukiak eta irudiak, bale? Orduan, behitu, nahaztuta agertu dira, eta orain ja, egin behar duen gauza bakarra, edo ikasleak egin behar duen gauza bakarra, da, hori, ariketa egin, bakotxa bere lekura eramaten, bale? Bueno, erreza baita ere, orduan bi aukera daukagu, arrastatzeko, bai, testuak irudi batean, bai, irudiak ere beste irudi batean. Baliogarria, ariketa ezberdinak planteatzeko.